Nafarroako iparraldean dagoen udalerria da Bortziriko herri nagusia izanik. Herriko festak abuztuaren hasieran ospatzen dira San Estebanen omenez. Nafarroan mantendu diren antzinako dantza zenbaitek bertakoen herrito zarrak gordetzen dituzte. Dudarik gabe iribildu ospetsua gaurkoa beratik ibiliko baikarelako saio guztian. Naiz eta Pio Baroja idazleak mundu osoan fama eman, baditu hainbat eta hainbat monumentu usadio eta ekintza interesgarriak baino interesgarriagoak. Horregatik ez dezagun denborik galdu ikusteko zer eskainiko digun. Az gaitezen ba! Bueno, Jon, zemuz? Ongitazu. Ondo, hementxe gaude beran, bai, gora eta bera, pizkat ba, zuen ondarea, historia eta bare ezagutzen, eta lehenik eta ben, galdetu nahiko nizuke, etimologiaren aldetik, ba, bueno, zenolako iritziak dauden, edo, bueno, ausnarketak, ez? Bai, bi teori nagusi daude, herriaren izenari dagokenean, bera, euskarazko behera edo izena, enxuxen ere, hau delako Nafarroko puntu geografikorik bajuena. Itxas mailatik 50 bat metrotara gaude, eta beraz nola baita erraten da hortik etor daitekela. Badago bertze teoria bat, eta eduki dezake ere bere funtsa, eta da bera izena duten herriak ibai baten bazterreko guneak edo daude ez. Almerian badago bera, Zaragozan Moncaioko bera, Cáceresko probintzen badago bera, izan dezakela horrekin ere lotura. Inor ez da ausartzen edo ausartzen teoria bakar baten alde egitera, baina bai badirudi bi aukera horiek egon daitezkela, egia da, Bidaso bazterrean gaude, Bidaso bazterrearen inguruan garatutako herria dela, eta aldi berean Nafarroko punturik bajuena dela, beraz, segurazki biek eduki dezakete bere oinarria. Bere oinarria. Beste, ez dakite, leku honen edo beraren beste oinarri batean usteet gaudela, Altzateko plazan, hemen badituelako ere, ez dakit, bere esangura, bere zeresana zuen herriaren historian, ez? Bai, hau da, nik uste dut, herriaren sorrera gune nagusienetako bat izan zena. Berako herria historikoki banatu da bi auzune nagusitan edo bera, han herriko etxeko plaza eta eliza eta gaur egun daudenak, eta Altzate. Eta hain zuzen ere gu gauden toki honetan egonen litzateke Altzateko jaunaren dorretxea edo. Hemen aipatzen da inguru honetan edo egonen litzatekela. Gaur egun gure gibelean dugun Altzateko plazari izena ematen dion Altzateko jaunaren plaza. Eta nola baita herriko aldezarrena edo, bigun hauetan edo ikusten aldugu, ez? Txerik zarrenak, herriko txe eta elizaren inguru hartan, eta hileko eta hitzea Altzate osatzen duten inguru honek, Altzate deitzen diogun guzi honetan. Nagusiki bi auzo desberdina hauetan hasi zen bizitzen jendea eta gero joan zen herria haunditzen eta garatzen. Pizkat etimologiaren aldetik hitz egin dugu, ere pizkat historia eta bueno, ospakizunen aldetik badituzu ere ospakizun bastakit pila. Bai, tradizio handiko herria da, mantendu ditu, bai bere hizkuntza, bere kultura, bere ohiturak, eta bueno, batetik herriko bestak direnak, San Estebanen ohoretan egiten direnak, abuztuaren bitik seira, abuztuaren hirua da zaindariaren eguna, baina gero bai inauteriak direla, eguberri bueltako ospakizunak, bestaberri edo korpuseko eguna, egun seinalatuak izaten dire beran eta beratarren zaten. Behar bada beste dagokionean nabarmentzekoa litzateke San Esteban egun berean edo dantzatzen diren bai makin dantza, bai bordon dantza, eta baita nola baita horrezkoa ere, bere zitasun batzuk edo ditu lako, berako dantza
tipikoak bezala, nagusiki makildantzak eta buapuan dantza. Aha, beraz, oihartzuna dakate, ez? Bereziki ez dakit makildantzak edo, bueno, ez, Nafarroa guztian ez dakit gerturatzen diren ikustea festa honen bastakite ardatzak edo... Bai, egia ban, pixkat, berezko dantzak diren eurrean eta hemen bakarrik dantzatzen diren eurrean, ba, bada, ez? Un seinalatu bat, dantza hori egiteko eta alde horretatik, ba, inbat jende hor biltzen da ere hori ikustea, ba, nolabait, urtean zehar, bordon dantza adibidez egun hortan bakarrik dantzatzen da. Makil dantza behar bada, ohikoa da aurrek eta bertze egun batzutan dantzatze, baina berezko eguna eta egun politena edo hori da, ez? Aha. Bizkate, bukatzeko, ekonomiaren arletik edo ekonomiaren arloan, zenolako ez dakite faktoriak egon dira, bizkate, berako ekonomia suspertzeko edo ez dakit, indarra hartzeko? Bera nagusiki, herri nekazaria izan zen, bai, hogei garren mendeko, hirurogei garren hamarkada arte, salbuespen bakarra zen, oraindik martxan dagoen fundizioa, emeretzi garren mendearen bukaera aldera edo ireki zena, eta arrobia, hortik kanpo dena bakarrik nekazaritza zen, hemen ez zegoen bertze zerarik. 1960 garren hamarkadan industrializazioa hasi zen, Lesakako Altos Hornos de Bizkaiarekin eta haren inguruko hainbat batailer, enpresekin eta industrializazioa batez ere metalurgiaren inguruan edo etorri zen. Eta behar bada, ondorengoa da, zerbitzuen inguruko garapena, merkataritza, ostalaritza eta bereziki Ibarrin eta Larungo muga inguruko zera, ez, zerbitzuak eta ostalaritzarekin lotutako guneekin. Azkeneko urteetan eta krisiak bereziki eragindu nolabait industrian jautxiera garrantzitsua izatea, orokorrean sektore guzietan, baina behar bada industrian gainbera handia izan da, lanpostu haunitz galdu da eta momentu honetan, bueno, ba, gainerako Nafarroko hainbat eskualdetan bezala langabezi tasa izugarri igo da eta gaur egun bueno, ba, industria eta zerbitzuak eusten dioten nolabait nahiko modu beretsuan edo kopuru beretsutan lanpostua. Bueno, ba, mi eskere denagatik, Jon, seguro hemengo sarma eta liura ez dira galduko urrengo urteetan eta mendetik mendera, hori mantentzen da betidanik. Eta... Herria egitz bizia da, eragile sozialen parte hartzea handia du, bai. Eta horrek lagunduko du bizirik mantentzen. Bale, ba, bueno, ba, mi esker berriz, gorekin solasean egoteagatik eta beste bat arte. Bale, agur. Andoni. Epa. Zemuz. Ongitazo, bai. Hemen txegao de beran, pizkate zuen ondarea ezagutzen, eta pizkate gehiago ezagutzeko, bueno, arkitektura zibila eta erlijosoa jorratu behar dugu, edo horri buruz itzein behar dugu, eta horretarako leku zehatz batean, edo aipagarri batean gaude, San Esteban Elizan. Ezaguzu, bueno, zenolako ezaguarriak ditun, noizkoa den... Hori da, berez, 13. mendeko etxea da, eta hasieran ezen eliza, dorretxe bat zen. 13. mendekoa, gero etxe hori abandonatua utzi zuten eta bertatik eliza eraiki zuten. Orduan pasatu zen arkitektura zibiletik erlijioso batera. Aha. Bertan, ez dakite, kanpokaldetik zer azpimarratu dezakegu edo... Ageri dire, tarteka hasieran izan zen dorretxe horren leioak tapatutak eta gero, ez dakit, altuera nabarmena du, ez? Arresiak ematen dion altuera eta gero dorreak hartzen duena guztitara 40-45 metro inguru dire eta... Herri guztitik ikusgarria da. Bertan, bueno, hori kanpokaldetik, baita barrukaldetik badakate zerbait oso, bueno, ezagiz, famatua edo importantea, ez? Hori da, dudarik gabe, nabarmendu beharko genuke organo romantikoa. 1885. Urtekoa da eta egin zuen Akilino Amezua Azpeitiarrak.
eta dudarik gabe hori da dugun pieza edo perlita politena, eta honena. Gero, bueno, itzaiterakoan ere, bueno, arkitektura bai erlijiosoa, baita zibilaren aldetik badago familia oso ospetsua dena hemen beran, barojatarrak, beraiek, bueno, eraiki zuten gaur egun deitzen den hiltzea, ezagite, eraikina edo etxea, ez? Hori da, 1912an erosi zuten etxea, ze Pio Barojak ikusi zuen egunkari batean, etxe hori saltzen zela, nahiko gaizki, fabrika bat jartzeko edo konbentu bat egiteko, eta berak ez zuen horietako bat ere egin. Berak hartu zuen, etxamoldatu zuen, eta beran etzat hartu zuen liburuak idazteko eta lasai egoteko. Gaur egun ez da ezin dugu ikusi, ez dago ikusgai? Ez, barrutik edo... turistentzat bederen ez dago ikusgarri, tarteka telebistaren tatua ginean. Noiz behinka bakarik soilik. Hori da, gutxietan. Osondo, horren ari da pizkat, barojei buruz hitz egiterakoan, hemen ikusten dugu ere zuen herriko etxea, udaletxea, horrekin badauka ere zeresan edo lotura, ez? Bai, hori da, udaletxea berez 1776koa baldin bada ere, 83an, 1983an, hasi ziren aintzineko paleta fatxada berritzen. Eta ikusi zuten zementu altxatzean bazirela margo batzuk, nahiko gaizki konservatuak. Orduan, Julio Caro Barojak egin zituen bozeto berri batzuk, eta Larramendi Atxa, margolari beratarrak, egin zituen margotu. Lau virtude kardinalak dire. Bi eraikin oso nabarmenak diela, uste, aroztegia edo arotzenea eta karnasenea, ez? Behien artean, ez dakit lotu dituzten edo pertsonei famatu batzuen historioak, ez? Bai, hori da, Larunbe edo... aroztegia erratzen duzuna, bertan dago, eta hemen egondu ziren Jose Bonaparte, Espainiako errege izan zen hura, eta Wellington ere, 1813ko independentzi gerra horren inguruan, edo bai, testu inguru hortan. Eta gero Karnaseneak badu egur bat, bere fatxadan, eta bertan jartzen du, 1618an, erregearen esanetara edo, herria erre zuten frantsesek, eta horren, ez dakit, hori itzapena edo bertan gelditu zen, ez? Gelditzen dela. Horrela, bueno, ez dakit esan dezakegun, bueno, arkitekturaren aldeti, bai zibila, bai erlijiosoan, ba, berak baduela, ez dakit, zeresana edo jartzuna, ez? Bai, etortzen direan bizitariak bizkate ikustera zer dakazuen, ez? Etxe handiak dire, jauregiak badire, handiak, politak, eta barrenetik ikusten ez baldin badire ere, ze pribatuak dire, kriston arte haunitz dute eta arte honak badire murilloak berako etxeetan eta bertze pieza interesgarri haunitz. Bueno, ba, Andoni, mi esker denagatik. Zuei, bizitagatik. Erako aldezarreko karriketatik gabiltzala berriz begirada bat botako diogu iraganari, hor bai daudelako herri honen sustraiak eta ondare gehiena. Horretarako zubi jakingarri baten gana joko dugu antzinako historia pila deskubritzera. Bueno, Marisol, zemuz? Hementxen? Hementxe gaude beran, pizkat jipitxap aleku batik bestera zuen ondarea ezagutzen, eta orain, bueno, esan digutenez, San Migueleko zubia oso aipagarria dela, zuen historian, ere, ba, bueno, esan gura duela. Bueno, guretzako herritarrentzako agitze ezaguna da, eta azkeneko hilabete hauetan, bueno, ba, gehiago aditzen da, izan ere, hor antolatzen ari garen ekitaldian gatikan, eta auzolanean, moldatzen ari delako lagun talde batek. Hain zuzen, iraganari begira,
Uztet urte hortan, aurten 200 urte betetzen direla, ba bueno, frantsesen eta ingelesen arteko gerra zela eta, ez? Horixe, bai, irailaren batean nonbait zanen da bigarren mende urrena eta bueno, ba hori probestuta, ba laguntalde bat elkartu zen, zubiaren egoera ikusita alde batetik, bueno, ba penatuak eta bueno, zerbait egin behar zela hemendikan eta bestalde bueno, ba ez, historiaren arira ere, ba oroigarriren bat egin nahi izan dugu. Aha, ez bakarrik hori zuk esaten dezuna zubi bait, baizik eta hilerri bat baduzuela hor hemendik parean edo aldamenean. Badaude alako bi punta eta hango aldeko puntan betidanik ezagutu dugu eta ikusi dugu ba hilarri bat badagola eta hilarri horretan no agertzen da bueno, zedatan eta Daniel Cadu izenekoa, ez edo. Bai, izeneko militarra bertan hil zela diote, hala kontatu ziguten eta bueno, pues uste genuen, nik uste genuen duela guti arte hor zegoela lurperatua, orain badirudi akaso herriko kanposantuan dagola, baina bueno, hemen inguruan ibiliko zen. Zehatz mehatz ez dakizu, ez? Horrela den ala ez? Ez, orain arte hori da pentsatu izan duguna, baina orain gerran bertze Espainiako gerran fusilatutakoen arira eta arantzadikoekin egondu gara eta hor transmititu zaigu behar bada herrian dagola. Aha, ingurumenaren aldetik ere hitz egin nahiko nuke, ikusten dugulako hemen bidazoa, ez? Mm-hmm. Ere badauka garrantzia eta esangura berako, ba, bueno, historian edo beratik pasatzen delako, ez? Bai, bai, bai. Bidazoan ikusten dut herritarrentzat oso garrantzitsua da. Bueno, azkeneko urteetan garrantzitsua izan da izateaz gain bai edo. Izanagatik ere, ez diogu kaso hondirik egin, udalan ikusten dugu, ba, orain arte behar bada bizkarra eman diogula. Ibaiari, ba, antolatu dugu zubia, pasatu eta errepidea, baina bueno, ba, behar bada ibai bazterrak ez daudela, bakarrik arrantzaleak egoten direla, egoten dire horretan, eta bueno, pues ez diogu kaso hondirik egin. Horreri ere, heldu nahiko genioke. Noiz bait edo, noiz adibidez. Bai, bai. Udan ez egite ikuspegi ezin hobeagoa, ez? Hemen ez Bidasoa, San Miguel Zubia, Larrun Mendia, bueno, denetari da kasu, bai, ez? Bai, bai. Hemen eguraldi ona dagoenean izugarri polita da negoan ere bai, Argi. Zeru dagoenean ere polita bai, ze udar, bueno, ba zugaitzak ostoz betetzen dire eta bueno, orduan zubia ez da inbertze ikusten, baina bueno, bertze koloreak badaude. Hemen eguraldi politarekin dena polita. Oso ondo. Eta batzui uriarekin ere, ere gustatzen zaio, bai? Gustokoa dute. Bai. Bueno, ba, Marisol, esker mila berriz ere, ba, gurekin egoteagatik eta bueno, beste bat arte eta hain polita segida gila bera. Vale, saiatuko gara. Vale, ba, bueno, ba, agur. Beti bezala, herri bakoitzari amaiera ematea pena bat da, baina alakosea da telebista. Berari agur esango diogu, hobeto esan da gero arte, seguru gaudelako hemendik gutxira berriz bizitatuko duzuela eta. Asmo horrekin utziko zaituztegu, ondo izan, ondo ibili, aio!